Bueno, kaixo, ikusten duzuen bezala, hau Salamin gimnazioa da. Martxoaren 3an zabalduko da eta oina etorri behar zaete neskekin ligatzeko. Hemen ikusten dituzue hiru mutri oso forteak direna. Bueno, orain gimnasioko instalazioak erakutsiko dizkizuet. Bueno, gimnasioko zonalde honetan oreka mantentzeko ikusten dugu. Eta gimnasioko zonalde honetan indarra neurtzeko ikusiko dugu. Ja. Eta hori Salamin gimnasiora! Hey!